Kaixo, gu 5. mailako 2. taldea gara, eta Eroskiko Sumerreko aldizkaria kontatuko dizuegu. Espero dugu zure gustukoa izatea. Lehenik ni hasiko naiz. Geroago Asier. Asieren atzean Nerea, eta azkenik Lander amaituko da. Zuntz dietetikoa eta minbiziari aurre egiteko aurre hartzea. Gu gizakiek ondo elikatuta behar dugu, ondo elikatu behar dugu, ondo elikatuta egoteko. Gaur egun zuntz dietetikoa minbiziari aurre egiteko Nallingo Unibertsitatean Estatu Batuan 2013 urtean analisis batzuk egin dituzte minbiziari aurre egiteko. Astean egun batzuk dilistak jaten baduzue, arriskua jaitsiko da minbiziari hartzeko. Zabor elektronikoa arazo larria ingurumenarentzat. Nazio Batuen erakundeak ingurumenaren duen programa batek txosten bat egin zuen 2010 urtean. Eta programa horretan aholku batzuk eman zituzten egoki jokatzeko. Tresna bat erosi aurretik ikusi behar da zenbat energia gastatzen duen. Tresna erabiltzen ez denean amatatu behar da. Tresna bota baina aurretik norbaiti eskaintzea komenigarria da. Eta azkena bota egingo bada garrigailu batera eraman behar da. Zenbait trikimailu katu autoan eramatzeko. Katuekin bidaiatzea ez da erraza, naiz eta bide motza egin behar izan. Autoan sartu baino lehen ordea animalia garrantzitsueko ontzian sartu behar izaten dira. Eta hortze hasten dira arazoak. Babeslekuentzat har dezala lortu behar da. Garraintzeko ontzian beldurrik gabe sartu behar dugula. Horrela katua ez du beldurrik ontzian sartuko du beldurrik gabe. Nola sartu katua kasarik egin gabe. Ontzian degustatzen den horietako bada goiko aldetik sartu behar dugula. Adi begien osasunari. Ikurumen urteko azken begiak eguzki izpiletatik ikusten dugu. Naiz egin eta dieta osasungarri egitera dira. Begiak osasunak eta ikusmena ona edukitzeko. Optikoen eta optometristaren elkargoen kontseiluak nagusiak argitaratuak dira. 2013an
ordea jendeak ez ditu behar bezala aintzat behar dituzte ikusmenarako konponbideak. Konponbideak. Eta dago egin dute kontzeptu bat ikusmenarako egin dute kontzeptu bat ikusmena zorrotza begiratzeko eta optikoenganako eta optometristean ganako bizita. Eta hau izan da dena. Agur.